2010ko abenduan, Gasteizko AEKako ikasle eta irakasle koadrila bat Lekeitiora joan zen. Asteburu pasa egin, euskara praktikatu eta ondo pasatzeko asmotan. Zelako ekipo A! Esas, mesedez, arrankatu, esas. Ari da. Albistea, jaitsiko egongo da musika, pirin-pin-pin, eta jaitsiko dugu, eta zurezat, albistea. Albistea. They took the credit for your second symphony, rewritten by machine on new technology. And now I understand the supernova scene. I met your children. What did you tell them? Video killed the radio star. Video killed the radio star. In my mind and in my car, we can't rewind, we've gone too far. Bakarri berzik eta gure laguntzi guzti ere, hortik kanpoan guri begira daudenak, ez? Bai mutila, bai neskak eta gaur larun bat gauean, beste izugarria opa ere. Video killed the radio star. It's in my mind and in my car. We can't rewind, we've gone too far. Agurtu baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiogu Lekitueko jendeari. Gurekin oso ongi portatu delako. Batez ere, AEKako jendeari. Euskaltegia utzi digutelako eta klaseak eman ahal izan ditugulako. Beste aldetik, etorri den arrantzaleari azaldu digulako nola den hemengo bizitza. Video killed